Opariak. Opariak egin edo jaso? Benetan? Benetan? Bai, Ba, niri egin gustatu. Zure jasotzie. Ondo modatuko gara. Bai, ezta? Primeran. Bueno, egin jaso hori beste esparru askotan ere ematen den dilema da, noski. Egin jaso. Bueno. Arraultza, gorringotik, zuringotik? Gorringoa. Ah, bale. Bai. Gorringotik. Bai, nire bai. Eta Euskal Gintzan, eman. Bai. Jaso ere bai, eh? Jaso be bai. Tarteka. Lau aizetara. Datazenak gure lehiakinak bilu zehazteagoa. Joan Aner, Aimar eta Iñaki. Ainhoa eta Amaia. Jaso be bai, etxien obrak egiten zabiltzeta. Baita ere, hori ba. Joan Aner, ze moduz? Ondo. Jaso miluzetik honek be bai. Ari dira, Euskaratik be bai, miluzetik be bai. Aldiz, eman, ze eman diozuezuek miluzeri? Esperientzia. Hori. Gaztetasuna, indarra. Joanek bi bokal eskatu ditu. Hori gero, eskua gero, eh? 8. saioa, Joan Aner, ze moduz? Ondo. Gero eta beto, Aner? Bai. 2000 euro. Pentsatuta, Joan zer egin, diritxuagaz? Egin dabil apurretidea kanbietan eta baskari potente bat egin. Baskari soil bat zena, baskari potente bilakatuko da. Eta non, egingo genukean, edo? Ondino restaurantea begitan. Restaurante handiek azkenean itxaron zerrenda handia bai, eta... Baina, zeari gara... Etxebarri erretegia, Bittor Argintzoni? Bueno, a ver... Autopari hon bat, zeuen bururi, eta gero ikusi zegertatzen duen, bai? Ondo, Joan Aner, zein tentzino gaur? Batzera, beste final bat. Egurre emoteko berriro. Egurre emoteko, Anerrek apal. Berriz ere esango dute, Aner. Arropuzkeria, eta pixka behar da. Hortatik ere, bai. Begira, bizilaguna ja urduritu dituzu. Zer denek, gerra psikologikoa, Ondo zauzie? Ondo. Ba, gube bai, zuekin, ongietorri. Aimar eta Iñaki, Gabon, zer moduz? Ondo. Gaur robeto. Gaur robeto? Bai. Bueno, aurrekoan gaizkiere, ez? Ez. Ondo, nahiko ondo. Finala falta. Hori bai. Gaur akaso? Hombre. Gerra psikologikoa, ez da, orain. Gogoraraziko baitu gainera, Aimar eta Joane lehen guzua dira. Aimar eta Aner kuadrillakoak. Eta bizi lagune, hementxe, elkarren ondoan. Tensio hori nabari da, Aimar? Bai. Bueno, bai, erosotasune be, bai. Bai, beha dau hori aurre irabazteko... Premia, gogoa, bai, irabazi soilik edo etxera ere bidali nahi zen dituzke? Da, ez agerrein beste ez. Segi dezatela hemen, baina finali jokatu gabe aldela. Ostarako zaubetezuek, Iñaki. Artista handia ere bazaitu, Iñaki? Bueno, ez pentsa. Margolaria? Saiatzen naiz, bai, hori bai. Konta iguzu pixka bat, mesedez, Iñaki? Zebe, aspalditik pintatzot eta Gustavo Itxegapi bat. Nagoin beharten lokal bat daukou. Beharta, Bergarako? Arte eskola, o bai. Guazederra, Iñaki. Bai, eta danak zeren zarrako eta esan zuzkuen... Santo Iñaki maitasunez? Hori da. Ez bai belaunaldi... Veteranoak, margolari veteranoak eta sartu dira berriak. Hori da. Ze estilotan, Iñaki? Nola defini guztu nuke? Ontxe digitalakin azinez, eta guztora. Baina ondo. Arte korronte batean kokatzekotan zure burua? Ez daukat. Zurea? Segun eguna. Iñakiren korrontea da, ezta? Oso ondo. Bueno, ala ere badakizu Iñaki hemen enkantik egiten dabiz, dana euskaren alde, euskaraldiaren alde, eta... Beti, ekarri zio zer, Antxonekin zauen lehenengo mailako marrazki bat eta beragaz gabiltz bueltaka. Lehenengo mailakoa esan nahi duzu maila gorena, ezta? Lehenengo maila Oinarrizkoa. Bai, orduen... Nola ulertzenen? Ez dute ulertzen ide arte, Iñaki. Igual gertatu izan zaizun ez. Iñakiko marrazki batako horrein kantien, a ber, Iñakirekin horrekatzen dugu. Ondo. Aimar, zu gainontzean? Ondo. Hori jakin nahi genuen? Marrazkirik ez. Egia da, Aimarrek ototzituela erantzunak labur, esate du, bai, ez, ondo. Ondo zaude, Aimar? Bai. Gu ere bai. Animo bikote sorte hon. Eskerrik asko. Ainhoa, eta baia zemo duz? Ongi. Ongetorri? Eskerrik asko. Ainhoa, lehen guzinie, neurie? Zer? Neure lehen guzinie? Bai. Serrano? Bai. Abeira? Otxagabiako neure lehen guzinie? Ondo. Zen leku ederreku da, Ainhoa? Otxagabia. Ondo, pizukideak zarete? Bai. Non? Gasteizen. Gasteizen zari ikasten? Arte historia. Ni Euskal Filo. Euskal Filo, arte historia, gauza ederrak, eta pizukide auton edo... Kombinaziona da, Bai, artea, euskal filologia, miluzerako, animo beste hoi. Amaia, auton pizukide edo aurretik? Ez aurten lehenengo aldiz bai, baina ezagutzen gara batxiergotik. Ondo. Bai. Zema zarete pizuen? 3. 3? Bat kanpoen geratu da. Bai. Daukeraketa nola izan da? Eske ematen zion lotxa. Vale. Berak aukeratu du kanpoan geratzea. Bai. Eta zer, Ainhoa, gauero miluza ikusten eta esan... Bai. Joango gineateke guarra etondo pasa, Zein tentzino, Ainhoa?
Bueno, badago gure kalean zeramika tailer bat. Apuntatzeko hori. Bai. Ze derra? Miguel Luzen lortutakoarekin, horrazi? Hori da... Begira. Ideia. Eta, bueno, bestela... Segun zenbat. Zeramika ikastaro bat egin nahi duzu, edo... Bai, edo probatu. Bai, saiatzeko. Zendo, enkanterako ja objektuak gehitzen. Miguel Luzen sortzaileak, Bai, eta... eskuz eginda, ondo. Eta bai, honok ekarri du nor, edo bizon arteko gauza bat izan da. Izan da inoaren ideia. Bai? Iniziatiba zurea? Bai. Baina, animatu gara biak, eta... Eta etxean geratu dena nola da? Leire. Leire. Aipatzen badugu Leire, lotxatu egingo da baita ere, edo... Ez, aipatu. Leire! Aipatu dugu, ja? Batez da, Ina Maia sorteon, eta ondo pasa galdez, eta guazuek ongietarri. Eskerrik asko. Begira, zeramika ikastaro bat, eta etxean taller txiki bat jartzeko ere, bai. Bueno. Kontuz, gaur, Miguel Luzen, jokoan, 7.100 euro! Kopuru interesgarriak. Bai. Ondo. Ondo! Eta trena dio, tan, urrengo geltokia, bebona zizkil. Bide honatik, gaur? Apa zuek, ongi berri? Apa? Bernio ikasitzetik. Ondo? Stefano izuela. Ondo? Haino eta Maia bazuek aukeratu. Zertan? Hasi nahi duzu, Potokumeak. Bertxotan zuek, ikain. Joan eta Aner, zertan jarriko ditugu? Ikusi-makusi edo trigoren berbak? Ikusi-makusi. Trigoren berbak, Aimar eta Iñakirentzat. Berto. Zoragarri, Joan eta Aner, EITB da gure aterpean oski. Hitz batzuk EITB-eri? Eskerrik asko. Oso ondo. Bi hitz oso aproposak. Bai horixe, ikusagun, zenbataren joko jakituria dugun alere, hementxe, elementuak. Primeran, Makusi, Gaztea, Euskadi Irratia, ETB 2, ETB 1, Guau, eta ETB 3. Demora Ione, ETB 2. 5. Euskadi Irratia. 2. ETB 3, Aner. 8. Gaztea. 3. Guau. 7. ETB 1. 6. Makusi. 2. Ondo. Primeran. 1. ETB 2. 5. Eta Euskadi Irratia. Ondo! Erne! Ondo, Aner, anere, erraz geratu de. Primeran, Goizen, irrati bizek, telebista bizek, anerro regonda, erto zuek eukontu! Ondo. Behar da! Zailu pixat. Ni batzuten egoten nahi, laranja biak, gorriak, bakoitza bere taktikekin. Aimar Iñakizuek taktikarik, bat ere? Improvisatzia. Ondo. Ondo. Santzuen margolariak, bai. Bai, artistaren bizitza, Zena, ondo. eski. Trigoren berbak, Aimar, zeu hasi, utxe ginezkero Iñakiren garagoaz, taulementxe, denpora. Lapurreta. Piperra duki. Lapurreta, Iñaki. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Gaztak ageri. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Kukurru egin. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Eskudantza. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Gaztak ageri. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Burupez. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Behatza guzti. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Kukurruku egin. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Bizitasuna izan. Piperra duki. Agindu. Mandoak hilda. Lapurreta. Lehorreko arrantza. Kukurruko egin agindu. Gata eta piperra, bai. Piper pixka falta izan zaigu, aukeran. Aurrera egin dugunerako kontzeptu bakarra, 10 puntu, claro. Aino eta Maia, zuok gara aukeratuta, bertxotan. Arinditzarete, Gasteizen, ostegunetan eta? Ordu txikitan ere ez, hasi sikiera bertxo bat, ez? Bueno, gaur hasi guk, edo txirritatxok emandakoa abestu. Zer pasa da? Txirrita... Frontoira joan omen da? Ah, bueno. Bai, zaleak zarete, frontoia eta? Ez asko. Bueno, animo, hemen txitzak eta oinak, eta aurrera. Herriko pala. Gazteek. Urbildu naiz gaur goiz. Pasa. Lehiatzen ari diren. Gazteek. Oto.
Indarra dute, Masa. masa. Elkarri oiuka dabiltza, Ta. gelditu dute, Jolasa. argi dago antzerkia, Dela. hartzeko denek. Arnasa. Bueno? Bai, foto txiki bat, foto txiki bat. Hala ere, ikusiko dugu, ia? Bueno, Biak atxakarrik. Zei, 60 puntu. ondo. Kritika txiki bat, Niri, zuri. Bertzotan zabiltz? Ebre kutxe egin da, ja, asmatu eta itzero, bueno. Ja, Orduan, barkatu. etxeko egia badakite. ja. Egon neutral. Barkatu, saiatuko Vale. naiz, Joane Aner. Bai, neutral saio osoa. Orain ez. Orain ja bai. Bertsoan bakarrik. Vale, ados. Bertsoan Bertsoa bakarrik. neutral. Orain ez. Imintzio gatoz eta, bezerez, hartu leku. Aimar Iñaki bestaldean. Egia da, Ñamatu da, interesgarria. Ondo, ez, ni isilik, ados. Zer den bertxozaletasuna, Ba, hori da. ezin eki denbora. Tximinoa, Bai, platanoa, Platanoa jan. banana, bai, tximinoa platano jaten. bai. Bai, Maiue, untzea, Bueno, tornilloa, arotza, Eskultura. aro, zertan ari da? taiatzen, bai. Bai, bera da, taiadora, eta ze material? egurrean, Bai, ondo. Nahiko, bai. kuadroa, karratue, Telebista. telebista. Zer da? Amodiozko pelikula. Ondo, eta? Telebistan Berei dira? ikusten. Telebistan ikusten amodizko pelikula bat. Bikoteak, Bikote famosoak. bat. Bikote bat telebista ikusten. Ez. Famosoak telebistan. Non daude beraiek? First dates. Ez. Telebistan. Esan dugu pelikula da. Ah, Zer dira? Gris. Bikote pelikula baten. Bai, baina dira pelikulako? protagonistak. Protagonista. Ondo, venga, ba. Hemen neutro geratuz gero, ez dut ateratzen ondo alere, Bai, Galdera bat ezin den egin. bale, eta egin Ta duzu noski. Joan Aner, zuek inoiz? Hori gero niri bai, zutan txori inoiz? Ba ez, lagunek. Ba ez, lagunek. lagunek. Oso lagunak. Inoiz bez, Baina inoiz bez. norbait, igual saiatu da pixka da noiz behit? Ez. Ez da broma. Aimar Iñaki zuek inoiz? Bai. Hasi ginen hemen kuadroa margotzen eta... Zuek ere, imintzioka dana, 60 puntu. Ondo. Aimar Iñaki, orain imintzi gabe ez, Ainoa eta Maia bestaldean. Bikote, bota, proposamenak. Demora. Eguzkia, zerua. Bueno. Jainkoa. Eguzkia. Unibertsoa. Planetak. Bai, Saturno. Zer da, ez? Lurra. Ez? Galaxia. Iñaki geldik, Ez nire Iñaki idea, orain ez bai. nire idea. Iñaki, demoraz kanpo. Animo. Zezenak. Ez? Ondo ari da, Ondo. Egin Iñaki haserakoa. Mediak. Hori zer da? Adarra, ez. Ez, adarrak ez. Hirugarrena. Futbolera Futbola. jolastu. Bilokalari. Ez dira jogalariak. Futbol zaleak. Bai, eta nola daude? Borrokan, Borrokan. aserre. Aserre. Lehenengo akue, Lehenengo, asmatu ziren, ez? Ez ne bidea. Bai. esne bidea oso ondo, eta Iñaki, Pipi, aitzan duze. pipi. Pipi. Bai, adarrak baino mototxak edo Bai, zituen. mototxak, bai, kaltzartizek eta ondo. Bai, ez da. Zuen etxin fan asko, azken aldian. Papello bereziki, historioak txor eta txor kontatzen ditu, ala dio bestiak. Ondo, eizuek, bi, Ondo. berrogeina puntu. Txor eta txor. Gero zaldian hola zen, Osaba, Bai, Tom, bai. Sam. Bai, zozer. Bueno, dena dela. Bai. Imintzio gile, Ainoa eta Maia, zuek orain, hartu lekua. Veteranoak bezaldean. Joane Aner, lagundu, iritsi berri. Bai. Animo, hortxe kontzeptuak, demora. Bai, hasi? Irakurri, idatzi. Bueno, Azterketai. bai. Idatzi, letra bat idatzi. Abesti letra bat. Ez. Zer da, Maia? Poeta.
Bai. Bota. Ondo zuek, eh? Tripako minak, botaka. Botaka egiten. Bai. Txakurra? Ez. Gorila. Txakurra. Txakurra? Ez. Txakurra. Zehaztu? Otxoa, lapurra, polizia, txakurra. Bai. Polizia txakurra. Polizia txakurra eta lapurra. Txakur polizia. Eta zertan ari da? Usaintzen. Zein? Polizia. Ez, Edo txarra. pertsona bat, Ez txakur, lapurra. claro, lapurra. Bai, gaizkilea, bai. Gaizkilea, bale. Hartu lekue, bai! Usaimenarekin gabil. Beti ere? Bai. Ai, Garrantzia biztekan. handikoa. Bai. Ondo. Ondo. Ederto? Joanen meritu ebe bai, eh? Bai. Poeta ikustio. Bai. Ederto ondo, asmatzen ondo. Tanak iruroina puntu! Usaimena ezinbestekoan, Usaimenak ezinbesteko. Eroglifikotan. Bai, eta idei hartu eta irudimena Bai. eta... Joanen zeu kasi erantzuten. Lehenengo eroglifikoa. Denpara. Kamiseta azpian dara mat. Egipto ez. Ez, zer da? Grezia, sauna. Antzera. Sauna, bainu. Antzeko. Zelan nintzen, Begien zer da? Bai. Termikoa. Bai. Terma erromatarra. Igaitxek aldatu, termiko erdiako. Termikoa, ondo. Nira joateko, zeterago, aner. Bai. Ez da. Termetan bai, Bu! Fufufu. Fufufu zer. Fufufu, un euro. Zer da fufufu? Termatan. Garai hartan, diozu. Bale, ados. Hori ere historia da, noski. Greziarrekin hasita. Ni diot behin joan izela eta fufufu. Ez. Garai hartan. Orduan bai. Sozializatzeko lekua. Noski. Joanen bigarren eroglifikoa denpara. Lo hartzen ez baduzu. Kurkuma. Ez, zer da hori? Kurkuma ez. Beste bat. Azafrana. Ez. Antzeko. Anis, ez. Ez. Kolorantea. Ez. Venga, Rosari. Zer da hori? Beste bat. Intxartu. Kurria. Kurria, akenduta kurri eta iradoaz, irakurri. Irakurri. Hori xe, imarrenan, eroglifikoarekin ere. Bueno, bitik bat, oto dago. Pero hita puntu bikote. Arroza kurri, bat eta onduta. Aimarreinaki. Kurri, nahi zoie batzuk, zeuentzat. Eroglifiko batzuk. Lehenengoa denpara. Egan atera da. Iban García. Ia? Hasi? Iban García. Bale, egin? Eragiketa? Bandera. Ikain, bale. Iban, iken dute bandera doa, bandera. Oso ondo? Ikusi du Iñaki, kuadroa ikusi du azken. Ondo, ederto. Aimar Iñaki, bigarren eroglifikoa denpara. Eseri nire. Sopa, opa. Ez. Sopa ez. Sopa. Zer da? Purea. Ez? Salda. Bai. Alda. Bai? Aldamenean. Bai. Boa. Salda badago ikusten duganera porrotxuek eta hor sanorizek eta saldi egiteko. Badago, hortxe dago. Salda badago, esaken dute alda, amen egiten digu apaiz horrek, salda, men, ean, aldamenean. Bizkor! Iñaki bereziki, baina puntua bioi, noski, puntu, ondo. Ondo. Bai. Aimara Maia. Eroglifiko kasmatzeko gogoz. Bai. Lehenengoa, neskak, denpora. Medikuak eman dizkit, hasi irakurtzen. Pilulak. Bai. Bai. Pi. Zenbakia, ikurra. Lula da... Lula da Silva. Lula da Silva. Bi. Silva. Bai, ez du biharra bizena. Hori egia. Lula zelan. Lula. Pi lulak. Zora garri, Ondo? Ez zuzue hain ondo hauskatu, baina alere puntua zentzako. Bigarren eroglifikoa denpera. Etorriko zara festara. Bai. Itxas. Zer da bekueb? Itxasontziak. Orokorra bueb? Eme daraman berba bat izan behar da? Armada.
arba da. Begaitzik aldatzen dugulako, armada bazan. Bai. Zuk bakezalea gehiago, ez da? Edo ez? Bai. Eskerrak, berak eta barpuntu. Bueno, egoeraren arabera. Bakea eta miluzeko eskuaren deia darra, besterik ez dugu noi. Aupa, aupa! Pasa, azarretu gabe, Aurrera! Zazoia, ondo! Aupatxo! Aupatxo! Aurrera ba! Jon eta Ner, lehenbiziko eskua. Hau, usaina dakartzuna arropan. Usaimena, Usaimena? Presente, bai? Hauetako ze ataletan aurkitzen da homoioideo giharra. Belaunean, lepoan, uzkian edo belarrian? Lepoa. Lepoa? Ondo. Oi, Leo, bai. Bokala? Nondo gazu mina? Lepoan. Lehenago bukatuko dugu. Entzun hau? Everybody here is going to dance. Bueno, ze talderena da, entzun dugun musikaren doinua kantua. Ez nebeltza. Musikaren doinua. Ez. Bendeta? Bendeta. Eskakeitan. On. Musikaren doinua. Eta eze? Betzutan ez ala. Bokalik ez? Jone Aner. Hauetako nor bilakatu digu adimentsuk kulturista. Bai, bera da. Josina Etxeberria, Pablo Ibarburu, Jon Ram, Aitor Albizua, inaiz oso neutrale hon horre. Jas, barkatu. Nor da? Bai, Ibarburu. Aitor Albizua. Bigarren errebotea. Jon Ram. Jon Ram? Betabreko batzuk, lehiak egintzat. Animo. Bokala? Joane Aner, entzun hau. There is a house in New Orleans. They call the rising sun. Nola dizena entzun dugun taldeak. The dogs, the cats, the horses, the animals. The horses. The horses. Ez da honei rock klasikoa entzuten Ah, kotxien. Agertu tartean da hau. da pasatu dut. Bai, puf. The Animals. The animals. Noñaki. Bai, Bueno, bai, segit. Bokala? luzetxue. Aspertu nau. O. Hau usaina dakartzuna arropan. Pepa, Aimar Iñaki, gusta, zer? ze tankera? Ondo. Askatu nahi duzu edo? Saiatuko. Guazen ba? Eta? Gazte lokaletako kea ez da... Ez dakit. Paso. Bueno, saiatu gara. Joane Aner, azken aukera. Bosgarren errondara. Hauetako zein ez da Friends telesaileko pertsonaia. Monica, Ross, Rachel, Marianne. Monica. Monica? Friendseko Monica? Rachel. Rachel? Hau, ez dute harrapatu. Marian. Telesaila diot. Marianne, bai, ez da, zuen ikusi duzu, Ez. Bueno, asmatu duzu behintzat. Bokala mesedez? I. Oso Eta? saiatu beharko ginateke. Haino amaia, ez da guztako Hau erarik. usaina dakartzuna arropan. Hasera garbi? Gazte lokaletako kea ez da suarena izaten. Zerena? Suarena. Nola? Suarena. Sua bihotzian! Ondo! Ondo, komodina! Droikote. Aimarriñaki, bigarren eskua, zeunetik abiatuta, abantaila zeuna izango da, honela dino. Hain da gaiztoa, kritikak bost axola diola. Ze iritan dago, argazkiko eraikina. Tokio, Singapur, Kuala Lumpur, Sydney. Sydney.
Rebotea. Kuala Lumpur. Singapur. Ondo. Bokala? Hortxe bat? Aimarriñak ebrera. Entzun. Bertsio bat eskaineko digu Adimentxuk. Ba, zetalderen bertsioa sortu digu Adimentxuk. Kupela. Ondo. Alikan ondoek, nian izan oso ondo. Bokala? Kostako da originala betzen, Bai, egia esan. Ondo dagoena ondo utzi. Adimentxu, mesedez. Aimarriñak ebrera. Hauetako ze beste izen erabiltzen da kasetea izendatzeko. Bobina, pintxoa, zingila edo zinta. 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 Ondo. Bikain. Beste bokal bat? Aurrera? Entzun? Kupela bezala xea hori bai, Ban horrentzun dugu kantuan? Camila Cabello, Pink, Sabrina Carpenter, Kelly Clarkson. Zebrantza? Yes. Camila Cabello. Ondo. Ondo. Señorita. Eta bar, bokala? Azken erronda? Venga, azken erronda. Hauetako zein da Clark Kenten superheroi izena? Spider-Man, Superman, Xabinator, Batman. No, Superman. Superman. Noski? Kastetaria, ez da? Clark Kent, eta gero Superman. Bokala, hi? Bai. Eta? Lois Lane zan ona, Bai. Kasetari superona, ba. Askatuko. Guazen ba? Bota! Zugeari bere pozoiak ez dio minik eragiten. Bai, Oso dau! Komodina! Ainoa, Amaia! Pozoinik ez? Komodin bat baduzu, ja? Bai. Beste bat ere bai? A ver. Ja ba. Gauetan, ez pentsa fresko, Hauetako nor bilakatu digu Adimentxuk, antzinako argazki bateko protagonista. Andoni Egaña, Imanol Alguazil, Juanito Igarzabal edo Julian Jantzi. Bai, ikusten da, Bai, Memorias de Afrika. Julian Jantzi. Imanol Alguazil. Itxura horrekin. Aurrera, entzun. Nola du izena? Hozier, artistaren kantu honek. Sweet, very sweet, too sweet, super sweet. Sweet. Bere hortan. Too sweet. Too sweet. Ondo. Bokala? Danak balizo txuiela estan. Sweet, very sweet, too sweet, Bai, ondo. super sweet. Mi esker. Bai. Bueno, ba. Ze elkarteren logoa da argazikoa. Herrigora, Bertsozale elkartea, Euskaltzalen topagunea, EHU. Euskaltzalen topagunea. Bikain. Lerto. Bokala? I. Eta? Urrengo errondara? Edo? Ez, bai. Segi ba. Entzun! Herriro itzuliko balitz, iragan denbora arrotza, berdin kontsuminezake, gozo artea. Ze estali diogu Xagerlete handiari? Vanilla, txokolate, marrubi, edo pomelo, Lourdes. Baina zaitut. Marrubi. Marrubi?
Vanilla. Vanilla. Berdin konsumin Nezake. Vainilla Zo artea. Zekanta politxe da, Oso polita. Zer doinu ederran. Bokala? O. Baiatz. Eta gauetan ez pentsa fresko, Saiatu? Joanean Arropa. Obe. Maiatu. Ez, maiatz. Maiatz, bukaera arte, arropa, horia, hobe. Horia ez. Bueno. Haino Amaia, azken erronda. Nola du izena argazkiko hegaztiak? Baboa, tentela, mozolo pintoa edo mozoloa? Mozolo pintoa. Hori izan zen Pagafantas pelikulari eginako itzulpena. Mozoioa. Bai. A ber, oin. Begira, ze aukera? Bokala? Loia. Maiatz. Loia? Bai. Lodia? Bueno, bai. Maiatz bukaera arte, arropa lodia, obe. Loia. Loia, Bokala, Joanetan errentzat. Komodina. Ze esan dut? Bokala, cariño. Bokala, ze bokal. Eta bokal. Komodina. Joanean Ondo. Ba, aldea markagailuetan, baina ezerrez erabakita, zein da zuzena dator, bakoitzak bere komodina eskuratu da azkenien, hau pasuek. Do. Joan Aner, zeu ekasita, lehenengo errondan, Euskal Herriko diskotekak dira edo izan dira. Itzela, John Play, Venezia, People, Chasis, Hardbass, Ilargi, Txitxarro, Nix, Jazzberry, Roxy. Txitxarro. Ez imeztekoa. Nien aizitzen baina. Hanu ez, Aimar Iñaki. Venezia. Mutrikuta ondarro artean. Aino Maia. Itzela. Itzela. Oi hartzunen zegoen hau. Nix. Gorlizeko baserri batean kokatua. Izango zenan. Aurdunaldi bat, baina gehiago. Ganadu pizka. Aimar Iñaki. Iargi. Lakuntzan. Aino Maia. Chasis. Diskoteka baina Kataluniako Mataron kokatua. Jazzberry. Zumaia eta Zesto artean. Aimar Iñaki. People. Gazteizen hau bai. Zautu. Azkena. Komodina. Begira, hemen igertu. Jump play. Ondo horretar, puntu. Aimar Iñaki, zeu ekasiko zarete, bigarren errondan. Egun Euskal Herrian zehar aritzen diren autobusak dira. Bermibusa, autobusa, Debus, Txik-Txak, Lestellesa, Lanadet, Busan, Barrebusa, Eusbus, Bizkaibus, Irunbus. Debus. Donostian, oso programazio ona telebistetan eta. Aino Maia? Bizkaibus. Bizkaian. Noski. Joanean, Izenak ondo daude jarrita, Bai. Bai, autobusa. Evolucionak. Autobusa. Autobusa. Zaterako Zestoan, Urretxun, Zornotzan. La Estellesa. Zimestekoa festetara joateko eta. Aino Maia? Bermibusa. Nongoa? Ez dakit. Bermion. Puntetik punte ibiltzeko. Begira. Ondo? Ez. Joanean Irunbus. Vale. Irunbus. Non? Irunen. Bikain, mikote. Aimar Iñaki. Barrebusa. Hau da komikoek erabiltzen duguna, ez txirrimirri eta txiribitonena, zen hau. Ozen eman aldira, Barrebusen! Aino Maia. Komodina. Txik-txak, ipar Euskal Herriko garraio sare propioa. Bai. Busan.
Hego Koreako hiri baten izena da. Beuneko 50 aukera, geratu da Ainhoa eta Amaia. Edo bat, edo beste. Lanabet. Bai honan, oso ondo puntu. Eta 3. erronda, Ainhoa, Amaia zeu ikasiko zarete, eta 50 urte beteko dituzte 2025-ean. David Beckham, Kate Winslet, Aitor Mendiluze, Charlize Theron, Angelina Jolie, Drew Barrymore, Jennifer Aniston, Lucia Lacarra, Argaitz Cano, Angela Alcain, Beyoncé. Aurten 50 urte nok. Jennifer Aniston. Ausarra, 56, aurten. Angelina Jolie. Ondo, ekainean. Ni baina urte bete zarra da Angelina Jolie. Zu hobeto zabe. Bera, ondo dago. Aimarriñak, bizok. Biak oso ondo, bai hori ze. Aimarriñaki. Angel Alcain. Angel zarra, 76ko lorea. Joan Aner bakarri geratu zarete. Beckham. Zaiatu gara egiten ez? Hau ere ondo, Segi. Mendiluze. Ondo. Beyoncé zerra ba. Nik esan Buah. Apaitor. Bai, esan. Beyoncé. Bueno, 54 estri. Marka gailuako nola geratu dira. 540 puntu, Joanek eta Anerrek. Aimarriñak 350, Ainhoa Amaia. Aimar eta Iñaki, hause ba, bigarren saioa, miluzeko azkena, zeinak ze balantze egingo dugu. Ba, ona. Gustora gona iz, así que ondo. Pena puntu bat ere bai orain ez da Bai, bukatuta. baina bueno. Eta begira bezaldean ze irudia, ez da? Aimarrek alboan dituelako, Lehengusua eta Kuadrilako laguna, ez dakite hitzen batzuk edo. Ba, oin nire basten. Bai. Orain Justizia egin ezatela, ez da? Bai. Hori da. Ondo, despedida modura bikote, hitz batzuk, bizilagunei. Ez, ondo segidutea, eta ikusiko garela. Bazora garri. Oso garria amaiera hau. Aimar eta Iñaki mila esker, beste arte. Atzekabean lagun. Joan eta Aner, Lehengusua eta lagun mina agurtu dituguta. Zer moduz? Gogor, baina... Gogor, Joan. Baina- Ez du sinetxi berak ere, esaten ari zela. Pena probat bai? Bai, joe. Baina azken hitzoiekin geratuko gara, ez da? Eurek irabaz ezatela orain. Hor. Guk beteko gu. Familia, orea. Bueno, beste aldean, Ainhoa eta Amaia ere, bai? Zorionak? Eskerrik asko. Ondo? Bai. Bueno, zuek inongo loturarik ezen duten, alegia zuek lasai, ezta? Eta gozte horrela aje emozionalik eta ez daukagu bat ere. Egurra emateko gogoa bai? Bai. Sokatira dator, zuek erantzuten lehenak, hartu lekua, eta gozen ba! Denbora, ze kontinentetakoa da Komodoko dragoia? Asia. Oso ondo. Eta zein jainko Egiptoar da ezaguna begia galdu izanagatik? Ra. Oruz. Ze kirol disiplinatan da ezaguna Lur Errekondo? Harri jasotzaile. Bai, ondo. Itxasontzi baten ze aldetan dago popa? Aurrean. Atze aldean dago. Zema da 604. Paso. 150. Ze arma erabiltzen da eskriman? Espata. Bai. Eta ze abeslarirena da Life on Mars kantua? Paso. David Bowie. Ze arraun elkarte ditu gizonen kontxako bandera gehien? Orio. Oriok. Zein da Letoniako hiriburua? Riga. Bikoin. Saltburn filmeko ze aktorek ditu arbaso euskaldunak? Paso. Jacob Elordi. Ze ibaik ematen dio berriz izena Amazonia oianari? Amazonas. Ondo. Ze urtegi dago Leguti ondoan? Paso. Urrunaga. Zein jakiri ditzen zaio berriz urre likidoa? Olioa. Olioari. Ze euskal lurraldetan dago Zirauntza ibaiaren sorburua? Nafarroa. Araban dago. Zein euskal lurraldetan dago Belokeko komentua? Nafarroa. Lapurdin. Ze aktore gorpuzten du Hannibal Lecter eren suge gorria filmean? Paso. Anthony Hopkins. Zein da munduko marrazorik handiena? Zuria.
balea marrazoa da. Zenbat txori agertzen dira Nesleko logoan. Joan Aner, trebiak zari zuei sokatiran? Bai. Bueno. Gaur, iaz egin digu, sokak. Marrazo handienak ere izate ditu. Egun eskazak. Joan Aner, esan 8garrena dela gaur. Bai. Asko dela, sekulako errekorra. Eta 9garnean zeun zain egongo gara. Oikote! Ainhoa eta Maia! Ondo? Bai, bai. Ondo? Hau, eskrimako matea balitz, ezpatak ondo zorrozuta torri gara. Pozik ez da? Bai, bai, bai. Esan duzu, zakua irabazita? Zeramika kursillo bat, ikastaro bat? Bai. Bai, Ondo? Zakua irabazi baripe bai. Dirutxu egaz. hori, Bai. segun zen badiru. Bale, zema beharren nuke? Gutxienez? Zakit. Zakit zen ba... Ba, erantzun bat. 50 ezakit. 50 euro. Klaseak. Bai. Bueno, baditugu. Baita asko gehiago ere. Gaur, milutzen jokoan, 7.100 euro! Ondo! Alegre, gustatzen zaite da? Abia puntu oso apala. Miluzera, zema behar duzue? 50 euro. Bueno, bai, klaseko. Ah, bakoitzeko. Eskezakigu. Ja, zagotu oso handi, ez da? Lasai. Bai, klaseko ez da izango, asko da. Hori guztia badago. Eta gainera daukazue, publikoaren babesa. Bilabonako lagunak hemen baitira. Eta zuek! Erniobea ikastetxetik. Deialdi etxeko gurekin bat egiteko finalera. Sailkatuta Ainhoa eta Maia, eurekin egingo dugu jolas. Eta ia, dirutxua, biltzen dugun. Zeramika, gero badako zuie Japonian teknika oso politxe dau. Bai. Apurtzen da nien Hori. zeramika urrez betetzen da. Aberriz eraiki. Eta hori da, bueno, ba, bizitza, ez da, zainak eta ondo. Egon zeria Japonian? Ez. Nahi? Nahi bai. Bueno, dirua izatekotan. Bai. Egon zeria Japonian? Nien naiz izan. Zu? Baina, ez. Japoniarretan bai. Ba, bai. Nahi bai, Bai. Japonia arte Bai, iritsi, bai. ezker egon. Shock kultural hori ere. Ba... Enpresa... Japoniarrei buruz, hitz egingo dugu, Ainhoa Maia sorteon, gaur finalean. Japonian sortutako enpresak dira, denbora. Bandai, bai edo ez? Bridgestone. Canon. Citizen Watch. TDK. Pilot, boligrafoek. Mizuno. Korg. Epson. Nvidia. Aegon. Egiaztatu egingo dugu. Zazpiakatz, une honetan. Japonian sortutako enpresak. Dira. Seiakatz. Lauakatz. Azken segundoak. Denbora. Ainhoa Maia urrezko galdera. Begiratu enpresei eta langile gehien dituzten biak zeintzuk diren, jakin nahi dugu denbora. ¿Estamos? Bueno,
betzen? A ver. Mizuno, izenarekin, abe, esan zeuk? Euskera eta? Bai, esan japoniarrarekin dana. Izumo, ez dakite. Mizuno. Izumo. Japoniarra izango da? Kirolerako jantziak eta... Bai, hukumeta maintzat, Mizuno. Bai. Gire €40 euro. Epson. Klase bat, ja. Zuena dira. Imprimagailuak eta... Ni badakot Epson bat. Ha? Impresori, Ah. Bai, japoniarra da. Naganon sortua. €1? Bi klase, ja. Urrezko zeramika. Canon, ze esango zen nukete? Baiet. Nik ustez. Eta zer egiten du? Argazki kamerak eta? Bai. Canon, bai? Japoniarra da Canon, bai. Nikon, Pentax, Sony eta Ricoh bezalaxe, bai. Citizen Watch, bai? Ordulariak egoizten ditu, 100 urtetik gora dituen enpresak. Japoniarra. Citizen. Citizen, izen honekin egia esan, nazgarria ere izan daiteke, Bai, iragarki eta esan Citizen. Bai? Bai. Erlojo politxek. TDK, zer dela esango zenukete? Guk badakigu zinta grabatzen Baita. genituelako, TDK. Hartu, zinta Virginia eta grabatu, originala. Mi luze botatzen dute. Nahi eranik entzegoen garaian eta... Japoniarra. Bai, zinta magnetikoak eta beste, TDK Tokyo Denki Kagaku Kogioren akronimo. Bridgestone, ezaguna. Zer egin? Gurpilak. Gurpilak. Japoniarra? Munduko pneumatiko fabrikatzaile handiena, egun. Kurume irian sortua Japonian. Korg. Bai? Epa. Pianoak, esaterako. Musika tresnak, ekoizten ditu, bai. Aegon. Ez ezko ere muan? Ez ezko ere muragoaz. Ondo. Aseguru etxea da hau, herberetakoa. Nvidia? Software enpresa estatu batuarra. Aldaketak hauek izan dira. Bandai Pilot. Pilot ez ezko ere muan zuzena da? Japoniarra Pilot. Eta Bandai. Jostailu etxea ere. Bai, Japoniarra. Ei, 250. Ainhoa Maia biakatx bakarrik finalean zeundo. Eskatutako baino 400 euro gehiago. Zago gaizki. Zora garria aldaketak bikain eginda, Ibrezko galderan 1000 euro lortze ditugun. Galdetu dugu, langile gehien dituzten biak zeintzuk diren. Pista txiki bat eman dugu, Bridgestone fabrikatzaile handia dela. Langile asko izango ditu? Bai, nik uste dit. Bai? 100.000 gora, pentsa. Ainhoa Maia, eta 1000 euro irabazten bai dugu? Buah. Ja. Igual bidaia. Niretzak atilutxu bet. Bai. Niretzak atilutxu bet. Bai. 1000 euro irabazten bai dugu. Eta niretzat? Beste bat. Ah, mi esker. Katilutxue eskuz egin da. Ondo. Pilot, pen. Langile gehien dituen enpresen artean, zuzena da? Ainhoa Maia, 1000 euro? Canon! Ainhoa Maia, bikain! Gaur, niru zelur hartu, eta poltsikuratu ditugu 450 euro. Osondo. Eta zera magala, eutxi horri bikote, osondo. Eskelikako! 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 Eskelikako!